Duela aste pare bat, udalak iragarri zuen merkataritza txikia indartzeko martxan jarriko zuela kontsumo bonoen kanpaina berria. Baina zoritzarrez, herriko eragileek salatuta ohartu ginen bonoen kudeaketarako webgunearen euskarazko bertsioa akatsez beteta zegoela. Euskarari inolako arreta ez ematearren beste ondoretako bat. Iguraldeko presidenteak berehala webgunea itzi eta barkamena eskatu zuen, hemendik aurrera protokolo zorrotzak martxan jarriko zituztela azalduz. EH Bilduk lehen aldia etzela jakinik, gertakizunak salatzeaz gain, gobernu taldeari bi eskaera egin genizkion. Alde batetik, halako egoerak errepika ez zitezen eta udal mailako esku hartze integral bat adostu ahal izateko batzorde bat deitzea. Bestetik, EAJko presidenteak iragarritako protokolo horiek nork erabaki eta non aplikatuko ziren galdetu genuen. Udal gobernuak jakinarazi digu ez dela batzorderik deituko, arazo isolatu bat izan delako, eta gainera protokolo horiek iguralde erakundeari bakarri dagozkiola, eta beraz, bertan baino ez direla erabaki eta aplikatuko. Honekin guztiarekin EH Bilduk zera adierazi nahi du. Gobernu taldeak euskararen defentsarako duen jarrera lotsagarria izaten ari dela, hizkuntza eskubideen urraketa ahalbidetuz eta arazo honi modu integralean heltzeko duen interes falta agerian utziz. Hau ez baita kasu isolatu bat, behin eta berriz ikusi baititugu euskararen kontrako erasoak Barakaldon. Webgune ofizialeko agiretatik hasita, udal artatze zerbitzutako makinak eta udal merkatuko ekintzetaraino. Bestalde, gobernu taldeari eskatzen diogu taldeen dauden utzuneak aitortu eta lankidetza espazioak martxan jar ditzan. Ulergaitza iruditzen baitzaigu, euskara plano onartzeko prozesuan dagoen bitartean, udal erakunde bat bere protokolo propioak egiten egotea. Eremu publikoaren inolako koordinazio, koherentzia eta estrategikotasunik gabe.